Menpekoen, gaizo kronikoen eta ezintasunaren bat daukaten pertsonen bizi kalitatea hobetzea. Hauxe da berrikuntza soziosanitarioko fundazioak duen helburu nagusi. Berrikuntza eta ikerkuntza biak batera soziosanitario arlotik hiritarrek gero eta gehiago eskatzen dutenari erantzuna emoteko. Betidanik osasun eta gizarte arloak bakoitza bere aldetik joan dira. Ez dugu estrategia globalik izan. Fundazio honek bide honetan lan egin nahi du, gizarte eta osasun laguntzan lan egiten duten eragile publiko eta pribatuak bildu helburu berdin baten atzean. Ikerkuntza eta berrikuntza sustatu Euskadi arlo honetan erreferentzia izan dadin. Proiektu honek ekonomian, enpleguan eta sistemaren iraunkortasunean eragina izango du. Eta are gehiago, euskaldunon bizi kalitatea hobetuko du. Fundazioak irailean lanean hasiko da, hilabete honetan fundazioan onkokatuko den eta nor izango den honen buru jakingo dugu.